aurrean Elisabet Aragon Ibarra dugu eta Santo Tomas Futbito txapelketaren edizio berriaz hitz egingo dugu datozen minutuetan. Elkarriketarekin hasteko denbaiguzu Elisabet. 2021garren urtean txapelketa honen antolaketa berreskuratu duzu, ezta? Bai, utzi genuen, bueno, joan den urtean ez genuen egin, ezin zelako, bueno, aurten ere hola xeibiliko gara, baina bueno, gauza da, bueno, hasi garela pixkanaka egiten, lenguan bezala 24 talde izango dira, baina aurten aurrekoan egin genuen 2019an egin genuen egun batean, baina aurten nola asteartea tokatzen den ezin da egun batean egin. Orduan egingo dugu larun bat, igandea aurrekotan eta gero ja azkeneko finala 21an Santo Tomas egunean. Aurrek urtean ondo azaldu duzun munduan, ba, pandemiaren eraginagatik ezinezkoa izan zen txapelketa egitea, imaginatzen dut jendea ba, gogoz egongo dela, ez? Txapelketaren itzulerarekin. Bai, bai, antolatzaileen artean baditugu hola gaztetxo batzuk hola futbolean aritzen direnak eta ja jendea hasi omen da galdezkaia. Ja nahi dute gogoat atzo ere ja publikatuta berehalaxe, aber noiz ordaindu behartzen, bueno, ja hasi ziren ja galderak. Seinale ona, 2019garren urtean berreskuratu zenuten txapelketa, txapelketa historikoa, ez? Aurretikan ibilbide historikoa batzuena, ez? Bai, bai, ze hau urte askotan egin izan du da presoen aldeko txapelketa eta, bueno, urte askotan gelditu zen. Egia esan, ez ezin da altoratu lehen egiten zen bezala, guain ja behar dira seguruak, en fin, pixkat ja dena antolaketa hobekiagoa, ez? Orduan guain hasi gara berriz. Eta azaldu duzu moduan, aurtengo nobedadea, ba, bi zatitan egingo dela edo lehenengo partiduak abenduaren 18 eta 19an izango dira, ezta? Hori da. 18an ingo dugu egun osoko plangintza, 16 talde izango dira. Gero bigarrenean ja igandean goizetik bakarrik eta gelditzen dien 6ak eta ja gelditzen dien 4ak ba pasatuko dira aste artera, 21an. Hori da, finala 21an izango da, ezta? Nola antolatuko dituzte 21eko ba ekintza horiek edo zein izango da plangintza? Bai, esan hoendekan ez oso berde dago dena. Hoendekan ez dugu ondo landu, baina bueno, saiatuko gera pixkat egoeraren arabera, pues, ikusiko dugu nola egin daitekeen, baina pentsatzen dugu bueno, sari bat ematen dugu beti Irunen dagoen talde eskubideen aldeko taldeak eta aurten bueno, pentsatu dugu zein, baina ez diegu komunikatu, orduan oraindik isilduko naiz, zut esango zein den, baina bueno, bestela pues, giro horretan, bueno, egun horretan, Santo Tomas egunean pues, giro polita izango da, edanta hori ezin da egin, baina bueno, hori animatu. Aurtengoa ere berezi izango da, ez modu batean edo bestean pandemiarengatik baldintzatuta egongo da, ez dakit oraindik ba neurririk aurreikusi duzuen edo ze murriztapenekin ibiliko zareten. Bueno, aforoa 2019an naiz ta pandemian ez izan aforoa badu, orduan egon ginen kontrolatzen zenbat jende sartu eta zenbat atera, orduan hori ez da berria izango, aforoa aldatzen badigute eta bestela pues, bueno, aurrekoan bezala nahiko normal, ez? Eta txapelketan izena emateko taldea osatu behar da, zenbat pertsona osatu behar da taldea? Ba, izango dira 8-12 artekoak, berez taldea da 5 jokalari eta atezaina, baina bueno, eskatzen dugula pues, azkeneko momentuan ez gelditzeko jenderik gabe. Mistoak, esan nahi dut, neska mutila berdin du, gauza da, 18 urte izan behar dituztela, ze gero aseguruak egiteko eta izen abizenak eta 18 urte izan behar dituztela. Hori xe gogoratu dugu, eta nola egin behar da izen ematea? Ba, izen ematea badago interneten zea bat, Googleko formulario bat, jartzeko izena, abizena, zein dan izena, taldearen izena eta hori hartzen dugu, eta konforme da honean, pues esaten dugu, bueno, ordaindu behar duzu, 10 €, bizumen bitartez ingo dugu, pues segun zenbat lagun diren, ze 10 € hori da jokalari bakoitzeko, orduan zenbat diren, pues hori ordaindu, eta ja konfirmatu egiten zaio, gero ja zozketan parte hartzeko. Eta prezioa komentatu duzu, 10 € dira, zertarako erabiliko dira 10 €? Ba, bira, alokairua. Gero dugu
asegurua. Kamisetak, azkeneko imprevistoak, sariak ere, bueno, oraindikan eskatzen ari gara, baina igual sarirako ere beharko dugu zerbait. Orduan, esan dugu, bueno, eta pixkat garestiago, aurrekoan izan ziren 5 €, baina bueno, pixkat sorbalda babestua izateko. Noski, eta funtzionamendua eliminazio bidezka izango da, ez? Hori da, hori da. Nik hor ja pixkat galduta, baina bai, jokatu eta aurrea pasatzen dira irabazi dutenak. Primeran, eta txapelketa berriro ere Urantzu pilotalekoan egin duzu, ez da? Urantzu pilotak, eske hori da bere tokia, ez? Betiko tokia izan da, orduan. Eta, bueno, orain dela gutxi, zabaldu dituzu izen emate horiek, ez dakitia da erantzuna nolakoa izango den, interesoria nabarik. Bai, atzo hasi ziren ja Instagrametik galdezka, eta ni Instagram oso gaizki moldatzen naiz, eta kostatu zitzaidan jakitean mezuak nola, baina, bueno, badago korreoa, badago interneten bidez egitea, eta, bueno, baina alere dena begiratzen dugu bazpare. Eta txapelketa irabazteak saria badu, ez dakit zerbait aurreratu dezakezu? Ez bandikan ez, ba ez dugu prestatu, ez dugu, onbeste ez dugu prestatu, baina, bueno, izango du, bere, bigarren, lehenengo, bigarrena eta hirugarrena, hori bai. Primeran, eta beraz, ba, txapelketa berreskuratuta, baina etorkizunera begira, ba, badirudi, etorkizuna duen txapelketa bat dela, ez? Jada, iragana badu, etorkizuna ere? Ba, ni pentsatzen dut baietz, ze naiz eta, bueno, guk erabiltzen dugu presionaldeko horretarako, baino, hori gelditu daiteke, gero, hortik aurrean norbaitek hartu nahi badu, beste zertarako, basor dago. Eta Isabel, elkarrizketarekin amaitzeko kontaiguzu, zuekin harremanetan jarri nahi duen horrek nola egin dezake? Sare sozialen bitartez, eta gero e-maila, hemen apuntatuta daukat, torneosantotomas@gmail.com. Horrekin bitartez. Ba, horrekin, esandako guztiarekin gelditzen gara, mila esker gure galderak erantzuteagatik. Zu